Kaixo, nire izena Asier Osanalde Bidal da eta arte plastikoen edo euskal arte plastikoen irakasle naiz. Gaur, euskaldunontzat garrantzitsua den gai batekin etorkizue. Ezagutzen alduzue Arantzazuko santutegia? Agian bai, agian txangoren batean izan zara. Eta mendi bueltatxoren bat eman ondoren, eliza ikusi eta otordu eder egin duzu. Baina baltzenekien Arantzazu euskal kulturaren gotorleku paregabea dela. Bai, hala da. Ziurrenik entzungo zenuen leku ezin ederrago batean dagoela. Forma bereziko eliza dela. Euskara batuaren oinarriak han ezarri zirela. Baina agian ez ezagunagoa zaizu, hark arte plastikoen esparruan egin zuen ekarpena. Izan ere, Arantzazu munduko lehen eliza arrazionalistetako bat da. Hortaz, euskal artisten mugimendua nazioarteko mugimenduan sartu zuen. Baina ez hori bakarrik, euskal artistak haien herriko errealitate kulturalean murgildu zituen. Era berean, Arantzazuk badu munduan bakan bihurtzen duen ezaugarri bat. Izan ere, han lan egin zuten artistak guztiek proiektu beraren mesedetan aritu ziren. Eta hori, ingeniaritzan ohikoa bada ere, ez da batere arrunta arte plastikoen mundua. Berezitasun horren erantzule nagusia Jorge Oteiza izan zen. Eta iesgela hau, aukera paregabea duzu, haren nortasun harrigarria eta proiektuari balioa erantsi zioten gainerako artistak ezagutzeko. Ongi etorri beraz eta gozatu iesgela honekin.